2019an erraustegia martxan jarri aurretik, errausketaren aurkako mugimenduak herritar askoren eta zenbait udalen laguntzarekin Herbehereetako Toxiko Watch Fondazioari eskatu zion erraustegiak inguruan zabaltzen dituen kutsaduraren jarraipen eta ikerketa egitea. 5 urtez egin ondoren, datorren astean aurkeztuko dituzte beren emaitzak. Errausketaren aurkako mugimendua jada aurreratua du Toxiko Watchen emaitzak oso kezkatzekoa direla. Hemen inguruko lur zoruan, uretan, goroldiotan, landareetan eta oiloen arrautzetan nabari direla diozina, PCB, metalastun eta PFAS kutsatzaileen igoera. Toxiko Watcheko ikerlariak berak gure artean izango dira emaitza horiek aurkezten maiatzaren 23an Hernanin eta 27an Usurbilen. Eta hitzaldiaz gain, hedabide, web eta sare sozialetan ere ipiniko ditugu emaitza horiek. Deno gaude gonbidatuta informazio horiek entzun, irakurri eta eztabaidatzera.